erretzeari ustearen onurak asko dira. Badakigu mila aldiz entzun duzula, baina egia da. Erretzeari usteak arnasketa eta organismoaren oxigenazioa hobetzen du. Beraz, ito gabe kirola egitea posible izango duzu. Erretzeari usteak energia eta bizindarra emango dizu. Zirkulazioa hobetzen baitu. Erretzeari ustean minbizia izateko aukerak gutxituko zaizkizu. Batez ere, biriketakoak. Erretzea ustearekin ingurukoei osasuntsuagoa den leku batetan bizitzen lagunduko diezu. Eta gainera, hau garrantzitsua ez izan arren zure ileak, arropak eta arnasak tabako usaina ahaztuko dute. Eta atzean geratuko dira atzamar eta gin horiskak. Gutxi iruditzen zaizu? Beno ba, beste motivazioaren bat behar baduzu epe laburrean erretzeari usteko, kalkulatu zenbat diru gastatzen duzun erosketa egiten duzun bakoitzean. Egunean, 3 € tardi balio duen tabako pakete bat erretzen duzula, suposatuz, 24 € tardi aurreztuko dituzu. Hau da, hileko 48 €. Edo beste erabatera esan da, urtean 1.176 € gehiago izango dituzu amestutako bidai hori egiteko.